Meak hau zer horbildu gara, hola sagardotegira, igandean, urtarrilaren 18an, irekiko hemen sagardo denboraldia, txotx denboraldia, eta haren berri izateko, esan bezala hola horbildu gara, Iñaki Bengoetxearekin hitz egitera, egunon Iñaki? Egunon, bai. Igandean, irekiko duzue denboraldia, beti bezala, hemen sortuko duzuen festarekin, ezta? Bai, urtero bezala hemen rueda o gurpila seitun buelta ematen du, eta ja etorri urtarrilan 18ra, eta saiatuko urtero bezala egiten gure ekitaldia. Azkeneko prestaketetan ariko zarete ezta, J Fuego, azkeneko egun hauetan? Bai, hemen txen, gauz batean, bestien, garbiketak, reparazioak, beti badago zerbait erretokeat eman beharra, eta hemen txen buru belarri. Urduritasunik ere izaten du sagardogileak aurreko egun hauetan? Bai, uste espazure jonden hastian lasaiego hili nahiz hor barna bueltatein dut, eta hasti honetan ja sumatzen da nervio puntxu hori. Baina, hori hona da, mantendu ditzen du nivela horrek. Beti omentzen duzue norbaitek izaten du lehenengo txotxori egiteko ardura eta aurten aurreratu daiteke nori izango den? Bai, Aimar Irigoyen, harri altxatzaile handi bada, eta bera da txotxirekiko duna. Normalean auzoko jendea edo ez, mekako jendea gonbidatzen duzue, batez ere omentzera, aurten beraz ez da izango auzokoa? Ez, baina, ondarra bire etorrita dago hori ere, hasi nahiko inguruen dugu, eta egia esan, bere Andrien aldetik eta nahiko izauna ditut, eta nahiz errez hildar kasta zen, hemen dabilen mutila da, eta egia esan, nahi aprezi zen dut, herri kiroloko jendia, eta berare eskaintzi ementzaztut aurten. Beti musikariak, bertsolariak eta biltzen dituzue, aurten ze gitarra edo ze prestatu duzue igandeko jai hortarako? Aimar txotxirekitzo bezala nagusi, eta gero bersolaria ditugu Aitor Mendiluze eta Unai Agirre. Trikitilariak ere lau bikote badire, eta nik uste festa girua izango dela nahikoa. Aipatu festa irekia dela, ez da ez? Edo hurbildu daiteke edo konbidatutako jende izaten da? Denatik, konbidatutakoa eta pixat erreserba egiten duna. Zertien, nahiko ehun berezia da, jendea ez gainezke biltzen geha eta pixat kontrolatu nahi izaten dugu ehun hori. Pentsatu ehun kompleto bat izaten dela, ehun berezia, kafe eta guzti ematen dugu, eta orduan jendea sospresan etorri gabe deitu zala lehenoti, zertien bestela kompleto aurkituko du jaien. Telekua badago oraindik erreserba egin daiteke edo gehiena beteta duzu dagoeneko? Ale batzu badaude gandiken, eta heldu denak jakin behar du, berso, trikiti, euskal giroan dago lau, eta bakarra maten zego bat itoki jongoa. Beti izaten dira gainera fijo batzuk, ez? Telebistako aurkezleak, Julen Jantzi edo kirolariak ere Gurutzagin Egalde eskuela jatezaina, edo beti urtero izaten diren batzuk, ez da? Bai, horiek aurten ere hemen izango dire, eta baita ere txalapartareiak, eta baitugu urteroko jende izagunare badugu. Eskertzen diot, asko jende hiri, badutala, Irundarran sagardo hilen afizioa edo gogoa, eta eskertzeko da. Urri aldera hitzein genuen, sagarra biltzen ari zinetela, zer moduz joan dira urrengo pausoak, urtengo sagarda lortu arte? Lana, biltzen, eta, igualdi hona egin zituen, eta pozik, baditugu 3 urte sagarrak nahiko giro honekin biltzen ditugunak. Eta udazkena hona intzuela, eskertu genuen zertik, azkenien azukrea, almidoia, iozion, sagarrari, eta ondo bildu genuen. Uda nahiko kaskarra juntzen, uda berri ere bai. Ez genuen espero hainbesteko usta biltzi. Eta pozik azken emaitzarekin? Bai, zertik, urtero desberdina atezen da. Jonden urtien, osto askozun zagarrak, eta ez genuen ikusten ila sagarrik izaten genuen. Sagarra, aurten izango da, eta hasi ginen biltzen, eta sagarratezen. Baina ostu eukidu, guantxe arte, berando arte. Orduan, azkenien bildu dugun usta nahiko honate da. Eta nolakoa da aurtengo sagardoa, zer azpimarratuko zenuke? Hori jendeak esatien nahioko dut, nire iritzi botako dut, baina ona deno gustuko duten jendeak esan dezala. Nik nire gustuko sagardoa urten ere iritzi da, kalidadez, kolorez, bixiantza eta gorpuz puxkatekin.
Diru izan hau aurten resultatu gula sagardoak, bai. Olako sagardoa izan da askotan saritua, batez ere 2012ko Gipuzkoako txapelketa hortan, txapeldun, aurten uste duzu egongo dela horrelako lehietan olako sagardoa? Ez da erraxa, hor ja neurri horietan sartzen genian sailkapena luzia eta gogorra izaten da, eta bueno, espero dut, beste urte ematu handikan ezertian, lehiak horra naiz eta espero dut handik urte ematian. Podiuna espadare finalistan, hor, egotia, pixa, borrokatu bentsat, saiatu. Produktuak alden honenak egiten, alden zuzenenak, afrutaduanak, eta hor linea hortan saiatzen naiz. Eta hor saiatuzkio, materia prima badakagu geak ere, nik uste hortikan jokatuko dugu. Edo nolare, igandetik aurrera, izango da hemen holan sagardo dastatzeko aukera, eta sagardoaz gain bertako produktuak ere bai, ez da, elikagaiak ere bai. Bai, sagardoa eta, bueno, baitugu, bertako intxaurrak, gaztak, eta haragia kanpotik hartzen dugu, baina, bueno, gaineko produktuak hortzen dugu, ez? Eta saiatzen geha Eusko Label produktotan, haber aurten alegin bat egiten dugun, euda partien saiatzen gabentzat, eta hortik tirekan nahi dugu segi. Prezio aldetik, sagardotegiek batzutan dute garesti fama, ezakitik krisi garaiotan jendea animatzen den, edo ezakit prezioak pixkata atzera botatzen duen? Bueno, prezioa bi urte eman ditugu prezio berian, eta urten erabaki dugu 27 eurotan jartzia. Lehendabiziko eguna berezia da, eta 29 jarriko dugu, baina 27 eurotan pentsatzen dugu, eta gero hortikan segun ze jan nahi du, hori kompleto esaten dugu. Tortilla, bakailua, txuleta. Baina, bueno, nik uste badela, prezio segun nola jan nahi den, eta bortikan ibilki gela, kalidade prezioan erdipari hortan, claro. Gauzak badakigu gore jotzuko garaia gestiela, baina konture egin behar da. Eta, bueno, hortzen, haber jendea animatzen den. Zergatik animatuko zenukezuk, irungo jendea, ez dakit, Hernanira, Dostigarra gara, beste Gipuzkoako beste lekutara joan beharrean, hola sagardotegira irunera etortzea. Bueno, irunen ematen du euskal giroa pixkat indartzen nahi dela, eta nik uste itxetik bertan gehala, jende asko bizi da irunen, eta itxetik herritik inguruan gehala. Nahi badute asteburua pasa trikitixa, euskal kantu, euskal giroan, hemen dakate. Orduan badakate festa, badakate jane dana, gero barrare bai, kafeak edo nahi duten hartu. Orduan, nik uste jendeak ondo pasatzeko Hernan ino joan gabe badutela modua. Gero da beste gauza, bakoitzan ambientian undagoen, giroa, zer moduko den. Baina euskal giroa bentsat saiatzen jartzen. Beti bezala, hori da, zuzeneko musika, trikitixa eta pandero ere izango da astebururo, ez da? Bai, astebururo ostiala eta lan botero, maiatza bukatu arte, jartzen dugu trikitixa, panderoa eta kanto giroan, nahi dunak, festa giroan jarraitu, hortxena faldu eta sagardoterapia pixkat inez. Azpimarratu baita ere, lekua bera ere berezia dela, ez da? Berdiaroko burdinola baten eraikinen txotxe egitea, ez dago bat ere gaizki, ez da? Bai, hor daka bere xarma ere, dago historia, sagardotegia berare nahiko rustiko edo saiatzen gamentzat hor mantentzen, tipikoa, eta gero historia ere hor dago, 8 urteko borniola bat, barruk aldea joten geak hauez, hor kupela bat badugu txotxe egiteko, kanpo galdian da, borniolan barrua, baina kanpoa da, eta, zigarro bat botiez jendeak gustura izan da horra. Ez, eta, baditu bere puntuak, ez? Eta nik uste jendeak nahi dunak ondo pasa badakila. Bukatzeko animatuko dugu berriro ere, jende azkeneko erreslo horieko gelditzen den apur horiek egitera, igandean festa honetaz gozatu izateko. Bai, nahi dute igandean, eta gero astelenetik aurre egunero zabali dugu. Larun bat igandeak eta jaiak iguarditan bai, eta nahi duten bisita bat egin, gu hemen gaude, prest. Bale, mi esker, Iñaki gaurkoan gurekin izateagatik. Bale, eskerrik asko.